gentil. Euskal Herri osoan da entzuna pertsonaia mitologiko ezagun hau. Gipuzkoan batez ere, baina Bizkaian, Nafarroan, Araban naiz Lapurdin ere ageri zaizkigu jeinu honi buruzko aipamenak. Gentilak, kristautasunaren aurretik lurralde horietan biziziren pertsona fedegabeak omen ziren. Kristautasuna etorri zenean, beraien bizimodua aldatu egin zen eta mendian biziziren bakarrik, etxe urrunetan beste herritar kristau guztiengandik aldenduta. Besteengandik aldenduta bizi baziren ere, fededunekin bakean bizi ziren. Kristauek gentila deitzen zioten pertsona fedegabeari. Giza seme basatiak, erraldoiak eta indartsuak ziren, arkaiz puska ikaragarriak urrutira botatzen zituztenak. Hori dela eta, leku askotan agertzen diren harritzarrai, gentilarri deitzen zaie. Hala, Bizkaian, Arrakundiagan, Gipuzkoan, Mutrikun eta Eskuitian, Naparroa eta Gipuzkoa artean Aralarren. Arrespil eta trikuari ugari eraiki dituzte Euskal Herri osoan. Besteak beste, gentil baratza deritzote Aranon, Nafarroan, arrespilak dauden zelai bati, eta gentil etxe ataunen dauden trikuariei. Oro har, monumentu megalitikoen sortzaile bezala agertzen zaizkigu. Lehen mehatzariak, lehen gari landatzaileak, lehen erremintariak, lehen errotariak ere izan dira jeinu hauek. Lehenengo elizen eraikuntzan ere lagundu omen zuten haien indar itzelarekin. Hala izan omen zen Bizkaian, Ondarroan eta Markinan, Gipuzkoan, Zumarragan eta Oñetin, Araban, Opakuan eta Nafarroan Urdiainen. Behin batean, gentilek Aralarko muino batean jolasean ari zirela, laino argitsu bat ikusi omen zuten hurbiltzen ekialdetik. Izututa, jakintsu nagusi batengana jo omen zuten. Jakintsuak, laino distiratsua ikusi zuenean, honela esan zuen: "Kismi jaio da, gure askaziak bere agindu, botan azazue amildegitik behera." Gentilek jaurti zuten agurea eta lainoa atzetik zutela, korrika abiatu ziren mendebalderantz. Arrastarango haranera iritsi zirenean, harri zabal handi baten azpian sartu omen ziren eskutatzeko asmotan. Geroztik, arlautza handi horri gentilari deitzen zaio, eta herri sinismenak dio azken gentilak bertan hilobiratuak daudela.